Eta gaurko Anaekako lagunak etorri zaizkigu Xaloa telebistara, irakasle eta ikasle batekin egoteko aukera izanen dugu, Álvaro Txabarrias arratsaldeon eta ongi etorri. Apa, arratsaldeon. Eta Erkuden Arizkun arratsaldeon eta ongi etorri. Kaixo. Ea ikusleek asmatzen duten orden irakasle. Bueno, konta iguzu lehenik eta behin, Álvaro, noiz erabakitzen nuen egonaldi bateko esperientzara joatea, barnetegira, zergatik? Ia zegoen ginen isketan irakasleekin, ikusi genuen aukera oso ona zela, gehiago ikasteko. Eta irakaslea batez ere, izan zen oso pieza zati bat oso garrantzitsua barnetegira joateko. Joan nahi genuen lehen kurtsoa, baina agian lehen kurtso, hasieran mailan joateko barnetegira, agian da pixka zaila 24 ordu bizi euskaraz. Baina bigarren kurtsoan gauza zegoen oso garbi eta erabaki genuen Arantzara joatea, bai. Arantzara joan zineten beraz, pasagen urtean. Bai, eta aurten ere joanen gara. Zenba denbora egon zineten? Bi aste. Bi aste buru, bi aste, 14 egun, bai. Eta ipatu duzunagatik ez, barnetegi batean kurtso osoan, baina askoz ere gehiago ikasten da, edo batzen modu ezberdinean, ez? Desberdinaz, azkenean hitz egiten duzu zure ikaskidekin, irakasleekin, baina hango jendearekin ere. Azkenean egiten duzu bizitza bertako herritarrekin eta hori hartzen duzu bere hitzak edo ikasten duzu ohitura, bere ohitura. Eta nik uste dut hori dagoela kurtsoa, baino askoz enrikezedorea da, batzutan. Gainera ikusten da, Nafarroaren kasuan ez adibidez, ez zuek Iruñan biziko zareten ala ez, baina Arantzara joan da ez, ia mundu guztiak daki euskaraz, eta hemen inguratzen gaituen jende guztiarekin euskaraz hitz egitearena ez hain erresa, ez? Ez. Batzutan, jaten zarenean Arantzara gogi arostera edo kaina bat hartzera edo dozein laguntza behar baduzu, laguntzen dizute, baina euskaraz, dena da euskaraz. Mendia joaten bazara, egoten zara baserritarrekin euskaraz hitz egiten nahi baduzu edo bai, dena da... Osongi, norakoa da barnetegi bateko egunerokoa, badakigu gainera primeran pasatzen duzuela, ez? Bai. Normalean batez ere udan, gero badaude hori asteburuko barnetegian, baina udan batez ere giroa da oso polilla. Egun bat da esnatzen gara eta normalean beheratzetan hasten dira klaseak eta hori aurretik egiten duguna da jolasak. Jolas batzuk egiten ditugu gorputza dinamizatzeko eta esnatzeko, batez ere. Gero ditugu 2 ordu terdi, egiten dugu atsedenaldi bat, 11etako egiteko, eta gero ordu biak arte gaude klasean. Goiz osoa iaia klasean. Gero itzultzen gara normalean aterpera, bazkaltzera, eta arratsaldean ditugu beste 2 ordu, 5 arte. Egunero ez, badugu egun libre batzuk, ze joten gara mendira edo hondartzara, baina normalean egunerokoa da klaseak egin. Eta gero 5 aurrera, egiten duguna da tailerrak. Edo dantza, edo kirola, edo denbora libre, batzuk hori hitz egiten dute, beste batzuk irakurtzen dute liburuak. Eta pentsatzen du lagunduko dizuela zuen maila berean dagoen jendearekin euskaraz hitz egitea, ez? Bai, baina, azkenean saiatzen gara edonorrekin hitz egiten. Beldur hori galdu barra, ez? Bai. Nortasunaren arabera, baina marok ez du arazondirik. Hori, batzutan, hitz egiten dugu hasiera mailekoekin, edo agian izan zen, iazkoa izan zen gure maila baxuena, baina hitz egin genuen edonorrekin.
eta, saiatzen gara ere batzutan hegalariekin hitz egiten. Zer azkenean horrela ikasten da gehiago. Baina, jende jatorra dago leku guztietan. Zenbat taldeko jendea egoten zarete normalan, zenbat pertsona? Barnetegi batean, 25, 30, 35, bai. Baina talde batean? Talde batean, hori da barnetegi osoa. Eta hor daude maila desberdin. Gero egiten ditugu normalan 3 klase. Hegalariak, erdikoak eta zera mailakoak. Eta gaude hori 10 bat, 8, 10 bat klase. Eta pentsatzen dut hor lagunak egiteko aukera ere badagoela, ez? Bai, gainera pilo bat. Gu adibidez iaz joan ginen 3 lagun, 3 klasekidok, baina gero etorri ziren Euskal Herriko leku guztietatik etorri ziren jendea. Eta ez hori baizik eta ere Burgosetik, Iparraldetik... Zena asketa, ez? Mago Euskal Herritik kanpoko jendea. Bai, asko. Eta hori, batez ere, haiekin harreman berriak egiten dituzu eta hori aberasgarria da, ez? Eski baietz. Ikusten da ikasleontzat oso esperientza berazgarria dela, baina irakasleentzat ere, ez? Pentsatzen dut. Ni udako barnetegietako arduraduna naiz, barnetegietan egon naiz asteburutan, baina hori gehiago bakit eskaintzari buruz, antolaketari buruz, eta bai. Zein da helburu nagusia barnetegi eta egonaldi hauei dagokionez? Batez ere euskaraz bizi, jendeak nahi duena da euskaraz bizi. Hori da, egunerokotasunean euskaraz bizi, esnatzen denetik, ohera joaten den arte. Agian haien herrietan edo hirietan ez dute aukera hori, horregatik ikasten ari dira euskara, eta pixka bat 24 ordu horiek ordu horietan euskaraz aritzea. Murgiltzea, euskaraz murgiltzea. Eta aukerari guztiz eskaintzen du ez, barnetegi batek eta egonaldi batek. Hori da, bai. Ze eskaintza daukazu ez, eren hor badire egonaldi desberdinak... Bai, badago. Euskalduntze barnetegiak daude, bai, B1 mailatik aurrera egiten ditugu, Arantzan, normalean. Gero Urepelen iparraldean ere bai, bilekutan, bai Arantzan, bai Urepelen iparraldean. Eta gero, 25 berezia da, eta iaz arrakasta handia izan zuen, A2 mailako barnetegia ere bai Arantzan. Hori da, lehen Albarok aipatu duen, lehenengo urte horretan, egon zarenean euskaltegian, baina hor zaude, ausartuko naiz, ez naiz ausartuko, pizkat berezia, bai? Gehiago kostatzen da hitz egitea, euskaraz aritzea, baina laguntzearren ere prozesu horretan. Gero badoen barnetegi ibiltariak, horiek ez dira leku finko batean, egiten da ibilbide bat Euskal Herri osoan barna, bat oinez egiten dena, ibilbide bat, ez dago eskolarik, baina bizitak daude, herri asko ezagutzen dira, irakasleak ere joaten dira, beti furgoneta baten laguntzarekin, motxilak eramateko, oso nekatuta baldin bat zauden egun batean, Joan zaitezkele furgonetan. Eta beste bat ere Euskal Herrian barna, baina hau bizikletaz. Eta sistema berdina furgonetarekin, sukaldari laguntzaile batekin, eta lo egiten da leku desberdinetan. Azterketak prestatzeko aukera ere badago, eta gero gure barnetegietan, eta gero familia barnetegiak ditugu. Eta hori botarrak hasta handia. Bai, badute. Familiak bada zoporretara barnetegira. Enetatik. Familia barnetegiak dira euskara ikasten ari diren gurasoentzat, batez ere. Pizka bat, haien seme-alabekin hizkuntza ohitura, helburua da hizkuntza ohiturak aldatzea. Edo transmisio hori, euskarazko transmisioa bermatzea. Orduan, gurasoak klasean dauden bitartean, umea edo gazteak, begirale eta hezitzaile profesionalekin bestelako jarduerak egiten dituzte. Eskulana, jolasak, txangoak... Beraz, oze eskaintzatzen daukazuen, ez? Izen emateko epea ere irekita dago. Bai, nahi dutenean ematen alda, nahi duen Iruñerriko euskaltegietan, hemen Berriozarren bertan, Aldezarrean, Donibane eta Burlatan. Eta zer, urtez urte ikusten duzue haundituz doala, kopurua...
Pozik zaudete, Pozik gaude, arrakasta dute, bai. Arantzakoa askotan betetzen da, Zugarramurdin ere bai, Nafarroan badugu Arantzan, eta Zugarramurdin abuztuan familia barnetegia. Nafarroatik eta gainera jende asko joaten da, bai. Beraz, Nafarroan Zugarramurdi eta Arantza. Beste urte batzutan ere, zauden beste herri batzuk, ez? Nafarrokoak, Akakoa ez, baina, bai, badago barnetegia, bai. Osangi, horretaz zein da erabiltzen den metodologia? Metodologia, Udan gaudela, udan oporretan, agian pixkat gehiago kostatzen zaigu. Bai, uda berezia da, hori egia da, uda berezia da, badu, nire uste sarma berezia du udak, bai, saiatzen da, alik eta alinen egiten, baina, klaseak, egia da, 6 ordu direla, baina nik uste dut modu atseginean egiten dela metodologia komunikatiboa da. Erabiltzen aldiren gauzak ikastea, bai? Zakit albano, zer moduz klaseak? Bai, oso klasean batez ere egiten dugu dinamizazioa. Jolasak, eta gero ere badugu gaina, egiten duguna da, adibidez, kurtsuan zehar, adibidez, joten gara, mantxoago, dena hobe ikasteko, badugu denbora pilo bat. Baina gero barnetegian, bai egia da, joten garela ritmo ona, eta da oso ona ere, ez zara konturatzen, baina ikasten duzu dena ritmo altuagoarekin ere, baita ere. Azkenean bizi zara 24 orduz, eta zaude hitz egiten, ikasten, eta barneratzen duzu gauzak askoz gehiago. Orduan, bai, dinamikoak dira, baina, batez ere maila altuetan, badago ere, hori kaina ona. Baina beharra da ere. Zezke gero badugu gure denbora libre ere, hitz egiteko gure artean, edo zer gauza egiteko. Baina, klaseak dira oso onak, bai. Nola ikusten duzue euskararen egoera, Nafarroan? Euskararen egoera, nik baikorra izan nahi dut, aldaketa batzuk egon badaude, baina, uste dut, oraindik bai jendartearen ezagutzan eta bai erabileran aurrera pautzuak eman behar ditugula, baina, gure euskaltegietan girona dago eta jendea hurbiltzen da, badago gogoa, uste dut, bai. Hitz egiten zen ere euskara ikasteko doakotasunaren inguruan, ez? Alde horretatik. Erronka, bai. Erronka handi bat, ez? Bai. Orain diru laguntza daude, udal gehienek eskaintzen dute ematen dute laguntza, baina, oraindik doakotasunera iristeko falta zaigu. Ze baldintza batzuk bete behar dira, oraindik ez da gure egoerarik idealena edo amesten dugun egoera hori ez da. Ez baina, lortuko dugu. Hori bai. Eta gero ere, estatus juridikoa, legea dela eta ez dela, orain asko hitz egiten ari da eremuei buruz, eremu aldaketa, horietan ere uste dut, oraindik aurrerago. Agian hirietan, edo hirian, Iruñan, aukera ona da, ze euskaltegi pilo bat ditugu. Baina gero agian beste herri txikietan, batez erean dago lan egin behar duguna, bai. Herri txikietan jendea ezin du etorri, ezin da etorri, hori Iruñara egunero ikastera, han ere jarri behar dugu hori aukera. Oso ongi bikote. Orduan, interesa duen edo zeinek parte hartu dezake, ez? Egonaldi barnetegi hauetan animatuka ditugu. Hori da, bai. Naiz eta denain, aekako ikasle ez baldin batzara ere parte hartzeko aukera badago. Bai, edozen. Mundu guztiarentzat irekia da. Bai. Etortzen da, bai. Adibidez, lanean, hitz egin nuen lankide batekin, eta parte hartuko du ere, eta euskalduna zen, eta orain hartu nahi du berriz,
euskara eta animatuko da Arantzara etortzeko ere. Begira. Orduan, ez gara guztiok aekakoak. Hori da, bai, baina... Bai, denetari dago, Bai, hori da. Eta hau ere. Bai, lehen aipatu bezala, badago Euskal Herritik kanpoko jendea, baina bai Bartzelonako denetatik, denetatik. Claro, Euskal Herritik kanpora ikasten baita, ezta? Bai. Bueno, mila esker bikote, eskerrik asko, ongi pasa, barneterietan, udan, eta nahi duzenean gonbidatuta zaudete berriz. Mi esker, zuri. Zuri, bale.